pasako naiz jada aurkezpenera, ordu erdi eman genion gure buruari, nik nire buruari botatako harriak, eta naiz oso onak denbora kudeatzen, beraz, nola sartzen gara. Hanek aurkezpenean esan duen bezala, ikerketa honen, gaurko hitzaldiaren oinarrian ikerketa bat dago, Gipuzkoako Foru Aldundiak lagunduta eta Galtzaundiren baitan egin nuena, duela 4 urte hasi eta duela 2 urtera arte ia. Eta hor atera ziren noski Euskal Pizkundearen kontuak, Koldoren liburua tarteko, eta Isaka López Mendizabal etxean beti esaten zidaten gehiegi aipatzen nuela sanoa izateko, gaur aitzakia daukat Isakari buruz luze aitzeko. Nire asmoa da hitzaldian hor jarraiban galdera horri erantzutea. Zer gertatu zen, edo zer zegoen, zea zen egosten Tolosa aldean, eta Euskal Herrian ere bai, Tolosa aldeko begiradarekin, Xabiertxo sortu eta eraninkor gertaz egin. Xabiertxoren atzean, zer dagoen, bai imprentari eta liburuari begira, baina baita haren bueltako mugimendu sozialari begira ere. Eta Jose Azurmendia aipatzea iaia beharrezkoa garen eta hartze duen dira. Bere haiku bat, berez jakini buruzkoa dena, kontatzen duena aldizkari bat ez da noizean behin eskuan hartzen dugun zerbait, asmo bat eta historia bat dela, oinarri ekonomiko bat, askotan hartzen dena, eta giza harreman batzuk suposatzen dituela, gizarte bat dela. Eta nik uste dut hori kulturproduktu gehienei begiratzeko begirada oso interesgarria da. Eta hortik helduko dio nik Xabiertxoren bueltako aipatu nahi ditudan gai leku. 3 puntu bereizi ditut. Alde batetik Isakaren imprentatik harago, mundu guztiak gehiengoak imprenta hor Solana kalean egona. Isakaren imprenta bezala ezagutzen dutenek, baina egia da imprenta horrek belaunaldi askotan jardun zuela euskarazko liburuak argitaratzen, eta nolabait Isaka izatera iritsi zena ezin dela ulertu etxean zekarren tradizio inprimatzaile eta euskaltzaile hori gabe. Eta Isakaren alderdi subjektibo edo etxekoa ez gain, Tolosa ere, bereziki Xabiertxoren garaian oso zentro garrantzitsua zen, euskaltzaletasunari begira, euskal kulturari begira, eta nik uste dut bateraketa hortatik ulertzen dela ondo Xabiertxo, eta Xabiertxo izan zuen eragina, eta garai hartan Tolosa aldetik irradiatzen zen halako euskaltzaletasunaren irudioek. Eta pizkunde horren bueltan, hezkuntzari jarri zitzaion garrantzia berezia, eta beraz hirugarren puntua hori izango da, ikustea hezkuntza mailan Xabiertxo kokatzen dugun arlo horretan ze gertatzen ari zen Tolosan eta Tolosaldean eta Euskal Herrian ere. Orduan, lehenengo puntuarekin hasteko, Ballestegineko imprenta deitu diot, etxeari Ballesteginea deitze omen zitzaidolako tradizionalki. Eta Ballestegineko imprentari buruz hitz egiterakoan ekarri dut arbola genealogikoa, ze hor badago nahasmen de gente, zeinen alarguna, zeinen alaba, firma horiek erabilizielako urte askotan, eta batzutan ahazten ditugulako, edo goratzen naiz topatu nuenean Sirari bidali niola. Tolosan Isakaren amonak, irramonak eutxizion imprentari, berez imprentari izena eman zioten horiek hil eta gero ere ez. Tradizio hori 19. mendean eutxizioten eta zilegi da, eta beharrezkoa da izenak eta azalpenak ematea hori. Orduan, hor lehenengoa edo jarri dudana, Zegamatik Tolosara etorri zena, Francisco Lalama da, eta ura ezkondu zen Tolosara, Manuel Aurraka Larrearekin, eta hauek jada etxe horretan jarri ziren bizitzen eta imprenta bat ireki zuten. Francisco Lalama izan zen Gipuzkoako batzar nagusien aktak eta boletinak eta imprimatzen zituztena, eta horrek oinarri ekonomiko bat ematen zion, bestelako
gauzetarako ere, eta bestelako gauza horietako batzuk zian, kardaberatzen doktrina ateratzea euskaraz, eta, garaian euskaraz argitaratzen ziren estiloko liburuak argitaratzen. Honek, seme alaba desente izan zituen, guri imprentaren ikuspegitik bi interesatzen zaizkigu, bata Juan Manuel Lalama, berez ondorengoa izan behar zuena, baina aitaren urte berean hiltzena. Oso gazte. Eta hau ezkonduta zegoen Juan Manuel Clementina Garaterekin, Clementina Garatek hartu zuen Viuda de la Lama izendapena. Eta horretik dago askotan nahasmena ia aitaren Franciscoren emazte haute zen Viuda de la Lama sinadura, ze horrekin batera Francisco la Lama hiltzenean alaba azteenak eutsi zion aitaren imprentari, eta momentu batean esango dugu Ixakaren arbasoen bi adarrek eukizutela imprenta Tolosan. Clementina Garateren imprenta hor bukatu zen, berarekin, bere seme alabek ez zioten jarraipenik eman, edo beste bide batzuk hartu zituzten, baina Josefa Antonia Lama edo La Lama agirietan arek bai eman zion, ezkondu zen Juan Ignacio Mendizabalekin, goiaztarra, general liberala, eta Juan Ignacio La Lama Mendizabal honek ere imprentarako grina erakutsi zuen. Honek ere zuen sorte handirik izan, ze lehenengo karlistaldian Donostiko setioan hiltzen. Beraz, berriro ere gelditu zen Josefa Antonia imprentaren kargu, eta horretik izaten duen, Viuda de la Lama, La Lamaren alarguna eta Mendizabalen alarguna biak famili berekoak ziela, baina biak batera jarraitu zutela 19. mendean imprentak aurrera ematen. Josefa Antoniak izan zituen seme alaben artean, Juliana Mendizabal Lama dago, eta hau da Ixakaren ama. Juliana ezkondu zen Eusebio Lopezekin, Eusebio Lopez Lodosatik etorritakoa, hau ere imprimatzaile ezaguna euskal letretan, euskaraz nola da zekiena, baina euskaltzaletasun gogorra ekarri zuena etxe horretan. Euskaltzaletasunarekin batera, karlismo gogorra ere bai, ze Carlos Zazpigarrenaren guardia realeko kidea izan zen. Orduan, Ixakak berak batzuetan egiten zuen halako ironia bat, bere aita karlista borrokatua zela, eta bere amonari eta aitonari gerra karlistetan lehenengoetan imprenta konfiskatu ziela karlisten, eta oraindik zaizegoela ia noiz botatuko ziren. Orduan, Ixakak bazuen nolako distantzia ironiko bat horrekiko seguru asko lagundu ziona aitaren karlismo borrokatu horrekin eteten edo eta bertzaletasunara jotzen. Imprenta honen eragina ikusteko, bere garaian ikerketarako inuen halako ariketa bat, jakinen Torrealdaik urtero egiten zuen, eta gero Xabier Izagirre jarraitu duen liburugintza azterketa oinarri hartuta, hor daude euskaraz edo euskal herriari buruz, baina batez ere euskaraz argitaratzen diren liburuen tatuaje erraldoi bat, eta gero erakutsiko dizuet grafikoa. Azpimarratu nahi nuen baita ere, Ballesteginako imprenta, liburu imprenta izateaz gain, zentro kultural bezala funtzionatzen zuela Tolosan. Eta eskarra aipatzeko, baina ia belaunaldi ero dago norbait esaten duguna, ostras, hau hemen ibiltzen baldin bazen, etzen edo nolako hortxe. Felix Maria Samaniego fabulista ezaguna, arek Francisco La Lamarekin harremana zuen. Diego Lazcano Francisco Tarrak itzulpen bat egin zuen filosofia politikoaren ikuspegitik oso interesantea teorizatzen duelako euskaldunak berez askeak eta iaia nazioa zirela, erregearen soberaniaren aurretik, iraultza frantsesaren garaia da hau, eta Ubilos euskal idazlea ere, Fleuriren doktrina itzuli zuen, baina oso ikuspegi liberal batetik. Orduan,
nik uste dut, ez behar adina harakatu, baina horre 18. mende bukaeran, imprenta hau zirkulo liberal bat izango zela. Tolosan harakatzen hasi ezkero, gauza gehiago emango lizkiukena. 19. mende hasieran ere, gutun truke oso interesgarri bat dago, Ulibarri bilbotarraren, abandotarraren, eta Mendizabalen artean. Gutun horretan gauza asko ikusten dira, baina nabaritzen da oso ikuspegi euskaltzalearekin ari direla lanean, eta imprenta honetara jotzen duela besteak beste Jorge Lebrix, Toulouse, Tolosa Occitanean, euskal gramatika eta zea bat, hiztegia. Gero gaztelaniaz ez zaizkit hitzak ateratzen da, euskeraz. Hiztegia argitaratzeko lanean ari zenean, eskatzen zituela Tolosako imprenta honetara, aizue liburu hau behar nuke edo beste, eta hor badago nodo bat, Mendizabalen bueltan, edo imprenta honen bueltan liburu trukeena, baita ikuspegi euskaltzale batean ere. Eta 20. mende hasieran, ja Ixaka López Mendizabal imprentan zebilela, hor ikusten dugu Cecilia García de Guilarte edo kazetari gazte tolosarra, anarkista, ez euskalduna, eta Eusko Deian topatu nuen Mexikoko Eusko Deian bere artikulu batean zen miresmenez hitz egiten zuen López Mendizabalez eta bere imprenta. Ez du irakurriko, ez luzatzeko, baina benetan oso polita da, bera umezela nola duten zen Xabier Txori, Martin Txilibituri begira kontatzen duelako eta nabaritzen delako bere idazle kazetari zen horretan, bazela referentzi bat Ixaka berare. Eta hau da lehen aipatzen nizuen grafikoa. Beti gustatzen zait, naiz eta Tolosarrei arrokeriarako arrazoi gehi ematea dela pentsatzen duan batzuetan. 19. mende bukaera, 20. mende hasieran, Tolosa zela munduan euskarazko liburu gehien argitaratzen zen lekua. Eta hori besteak beste zela imprenta horrengatik. Gehiago aztertu beharko litzake, baina hor borobituta dauzkazuen bi igoera nabarmen horiek ia kointziditzen dutelako Eusebio Lópezek imprenta hartzen duen momentuarekin, eta ez hori bakarrik, karlistaldien amaiera da, eta hor badago kulturatik politikan galdu denari erantzun nahi bat. Eta bigarren borobila da Ixakak batez ere ja Errepublika garaian, zentsura eta pixka bat lasaitzen denean, ematen dion beste zapaldu bat azelera gailuan. Hor, azkeneko piko hori, Euskal Herri osoan nabaritzen dena, Bilbon eta gainontzeko hiriburuetan ere bai, baina Tolosan nabarmena da, eta eten baldin bazen, eten zen gerragatik. Orduan, ez dela tontakeria Tolosa, ez dela tontakeria Ballesteginako imprentaren leinu eta tradizio hori, eta, Ixaka López Mendizabalek Xabier Txozen enpresara jauzia egin bat duen, guzti hau zegoela atzean. Fijatuko gara, guzti hau hori etxekoaz gain zertzen. Pizkundea Tolosaldean, da Tolosaldean pizkundea, deitu joan. Naiz bukatu behar dut. Amarretan ez. Askar. Hemen bi gauza esan nahi nitu. Lehenengo da, Tolosaldean, garai hortan, bi familia ongi zeudela euskaltzaletasunari begira, tradizionalismoa edo karlismotik zetorren, baina ja pixka bat gauza arraro eta anitza bihurtuta zegoen tradizionalismoa, eta abertzaletasuna, jeltzaletasuna, mende hasierako abertzaletasuna, esango dugu. Eta hor bi argazki horiek dira, bekoa da halako karlisten edo tradizionalisten puntadizo bat izaskunen, eta goikoa da Tolosako lehenengo batzokiaren argazki bat, zeinetan Ixaka dagoen hor, bigote duna.
Eta, bueno, hemen ikusi behar duguna da, Isaka López Mendizabal bera izan zela Gipuzkoan aitzindaritako bat abertzaletasuna ekartzen, eta abertzaletasun horrek bazekarkiela halako eten bat aurreko tradizio euskaltzalearekin. Aurreko tradizio euskaltzaleak bazuelako burutapen bat Euskal Herria kulturalki zazpi lurralde ziela, edo bazegoela euskararen lurralde bat kulturala, baina hori politizatzea politizatzela etzelako iritsi eta neurri batean kontra egiten zuelako. Hau da, sentitzen ziren espainolak eta euskaldunak, eta euskaldutasunaren defentsa, espainoltasunaren defentsa horretatik egiten zen askotan. Eta okerrez banago, Isaka berak gatazka handia zituen aitarekin hori izan da. Eten hori etxean ere bizizan zuen. Horrekin batera, bazegoen abertzaletasun barruan ere arraza eta hizkuntzaren arteko teinka bat ia nazio euskaldun politiko hori zeren arabera definituko zen. Eta hori azpimarratu nahi dut, ze askotan kontatzen dugu jeltzaleen edo 20. mende hasierako abertzaletasunaren definitzaile nagusia arraza zela, eta horrekin puskatu zela 70ko hamarkadan edo, baina ez da egia. Ikuspegi horretatik ez dira ulertzen Lizardiren ekarpena, ez dira ulertzen pizkundea, batez ere Tolosako pizkundea ez da ulertzen. Ez da lauaxeta bat ere. Horrek ez du esan nahi, arraza erabiltzen dutenik kategoria bezala. Baina, gero ikusiko dugu, hauen postulatu zuten noranahiko euskalduntasuna ezin dela arrazaren ikuspegi itxi tradizionalistek erabiltzen zuten horretatik egin. Baina, bi familia hauen artean bazegoen halako elkargune bat eta politika euskaltzaleak aurrera emateko gune bat eusko ikaskuntza izan zen. 1918tik aurrera berezik. Orduan, bi familia hauek, bi ikuspegi euskarari buruz, baina elkargune bat teinka horiek ez dakite batzi, baina behintzat ematen zirena eusko ikaskuntzan ere bueltan. Noranahiko euskara hau oso ondo islatzen duen pasarte bat ekarri dut Lizardirena da, eta hemen esatera datorrena da jeltzaleen artean eta tradizionalisten artean zegoen ikuspegi bat, album ikuspegia edo deitze diodanik Euskal Herria aldizkarian hala esplizituki aitortzen zutelako, baina zan halako euskaldunak dira arraza bat, herri bat, oso kristaua eta oso euskalduna, hizkuntzari dagokionez, eta horrek nolabaiteko murru bat eraikitzen du kanpoko haize guztiari, izan ideia sozialistak, izan faxistak edo tanalako. Eta, beraz, euskara, katolizismoa eta euskalduntasuna batera ulertzen zituzten. Lizardik horri esaten diona da, nahi baldin badute hori pentsatzeko, baina ez dela egia. Pixka bat bertan goxo gelditzeko pentsamendu bat dela. Eta batez ere hor negritaz jarri dudana, euskara ez da nabarmenki okerbide, ideia sozialistak eta ez baldin bada euskarara iritsi, jakinbide egin ez dugulako da. Ez dugulako kultibatu. Kultibatuko gabe, euskaldunak kulturara sarbidea baluten, aterako ziren, herri normala garelako ideia Lizardirentzat ere okerrak zirena. Ez dagoen jakinbide zuzen eta ez marko. Eta gaur, daan egunez, edozein hizkuntzak Europan behinekin jakintza bide behar du, ondatuko ez da. Hau da, dei bat hizkuntza kultibatzera eta hizkuntzaren bitartez hiztunak ere kultibatzera, eta gero saiatzera ez daitezen komunistak egin edo ez dakit zer egin. Baina behintzat, Lizardik oso argi dauka lehenengo kultibazioa dela, hizkuntzaren noranahikotasun hori lantzea, eta gero lan ideologiko edo programa esplizituki jeltzak edo. Eta gustatzen zait, ze hori hausten du pixka bat murruaren ideia horrekin, eta hausten du oso goiz, 30ko eta ikuspegi honetatik ulertu daiteke pizkundearen mugimendu hori. Euskararen aldeko mugimendu sozial bat hasten da, estreineko, eta ez folklorista edo kulturalista ordura arte tradizionalismoak egiten duen bezala. Euskaltzaleak elkartea sortzen da, Tolosa Donosti artean, eta honek egunak deitzen diren deialdiak edo betetzen antolatzen ditu, deialdi masiboa. Hor beko argaztia Oiartzungo euskararen egun batekoa da.
errenterikoa. Errenteria da nahi. Mugimendu sozialaz gain, mugimendu kultural bat dago, baina ja oso definitua noranahiko euskararen ideia horretan. Ez du esan nahi guztiek onartzen zutenik, ze literaturan bazegoen halako all-star bat, garai hortan, asko Tolosa bueltatuak, hor genuken horixe, Lizardi bera, goiko argazkian ikusten dira eskubiko biak, eta ezkerrean Miguel Altzo pedagogoa, Altzotara. Eta, bueno, adibidez, horixe eta Lizardinen artean ikusten da, Lizardik horixe Euskaldunak poemak ateratzen duenean, hor dago sarreran hontan iraun bezan ideia, ez? Geroak esan beza herri bat izan zan, edo H maio egun hontan iraun bezan. Hori Lizardinen filosofian ez da kabitzen. Kontua ez da hontan irautea, ze honek ez du kultibatzen euskara, ez ditu kultibatzen euskaldunak, behar duguna da justu hontan ez irautea. Eta bien artean bazeuden literarioki ere, eta inka batzuk, nik uste duana azpian ikuspegi ezberdin hori zegoen. Bire barriak ez da behigata, nahi sartu. Bertsolaritzan ere halako kanbio bat dago, nora nahiko euskararen ikuspegi modernizatzaile horren ikuspegitik. Sagardotegiko praktika bat dena antzokira ematen da, eta representazio modernoak egiten dira bertsolaritzaren horren. Ondo edo gaizki edo positibo o negatibo hori bertsolariek beraiek eztabaitzen dute eta ni sartu. Baina, hor badago modernizazio jauzi bat. Antzerkian beste hainbeste. Antzerkian, eta Tolosarra protagonista Antonio Maria Labaien, kulturretxearen izena daramana, hori ere bat zegoen. Eta bereziki interesgarria irratira eta zinemara ere euskara eramateko borondatea. Eta hontan ere, hauek uste dut Tolosako batzu direla, tartean Pilar Sansinenea dago, baina ez dut ikusten, eta zineman berriz Zizurkilgo Teodoro Hernandoren egin zen JK batean hortan euskara eta euskadi eraman behartzela zinemara eginez. Hauek tradizionalistentzat kasi pekatua ziren. Futbolaren kontra zegoen jendea zen, tradizionalista batez ere gogorrena modernitatea zela. Modernoegia eta Europako haize kaltegarriak zirela. Zinearekin eta suposatzen dut gauza antzekoak pentsatuko zituztela, baina, pizkunde mugimendu honek bazuen ikuspegi irekitzaile hori. Naiz eta simbologia aldetik kontserbadorea edo tradizionalista izan. Eta, hor kulturarlo batzu jarri ditut, kulturarlo ezagunena, Xabier Txokokatzen dena, da hezkuntzarena. Eta hor, daukagu Tolosako ikastolaren adibidea. Tolosako ikastola sortu zenean, ateratzen horako panfleto bat, euskara maitea aldetzu jartzen zuena, eta hor, fijatzen bagara, esate noiz hasiko da, olako dei ideologiko bat, euskaldun izenaz lotxatze espazea, eginez, ez hitzez bakarrik, zure euskalduntasunaren alde egin zazu, umeak ekarri itzazu, eta diruduna bazara jarri zazu diru pixka. Eta interesgarria Tolosako ikuspegitik da, bat Mokordatarren liburu dendan hartuko zirela matrikulak eta doaintzan. Mokordatarren liburu denda ere, zentro euskaltzale bat, behintzat erreferentziazko leku bat zelako garaiko mugimendu euskaltzan. Ikuste baditu zeintzuk ziren sortzaileak, dago kultur mugimendu horretako kide ikaragarri, artean Xaka López Mendizabal, eta gero daude izen potenteak tradizionalismotik zetozen. Patrizio Orkaiztegi adibidez, bikarioa zen Tolosan, eta mugimendu tradizionaletik zetorren, Santa Cruz Arraizarekin ibilia, eta hasiera batean Gorriti plazan ireki zuten, eta arrakasta ekarrita, 30-31 ikasturtetik aurrera, bigarren etxe bat hartu zuten Laskorain kalean. Zuzendari, eta hau ere ez da bereziki askotan aipatzen, da horregatik jarri dut bere argazkia ere, Dolores Arbila izan zen.
Dolores Ardila izan zen, urte guzti horietan zuzendari bakar, gidari pedagogiko, beste jende batekin, baina ez du jaso, behar merezi duen aitortza Ardilak oraingoz. Eta gero izan zituen beste talde bat guztiak emakumeak. Tartean Pilar Sansinenea ere, eta Pilar aipatzen dut, honek ere kulturalki, antzerkian, irratiko gauza horietan, emakume idazleak argazkia jarri dut, baina ez dut aipatu, hor parte hartu zuelako mugimendu guzti horretan. Beraz, badago hemengo gizon talde hau ezaguna dena eta asko goretxirena, eta badago gizon emakume talde hau aldarrikatu beharko genukena eta gehiago ezagutarazi. Eta Tolosako mugimendu hau dator justu hezkuntza mugimendua nazio mailan edo behintzat hegoalden egituratzen ari den bitartean. Mugimendu zabalagoaren parte da Tolosakoa, ordurako Bizkaiko Aldundiak auzo eskolak montatu zituen gutxi gorabehera Bizkaiko eskualde euskaldunetan, eta hor euskarazko hezkuntza sartu nahi izan zuten, Lourdes koroatar bat, han ibili zen nahiko atzen ze herritan, baina Bizkaiko auzo eskola bateko irakasle izan zen, eta arazo izan dituen hezkuntza autoridadeekin euskaraz erakusten zuelako. Donostiako Koruko Andra Mariaren eskola ere hor dago, 17tik esperimentu bezala zetorrena, 1917tik, eta Miguel Muñoa izan zen bidaiarekin lotura handia daukana. Hau dena da, esateko Tolosaldea zegona zen. Eta 30ko hamarkadan jada, beste ikastola desente irekitzen dira Euskal Herrian barrena, 3 bertan irekitzen bat, eta badaude gauza interesgarriak mugimendu zabal honen baitan ere. Gero, esan dudana, eusko ikaskuntza referentea izan zen, baita pedagogikoki ere, alde batetik aldarriak egin zitulako, baina baita gidaritza pedagogikoa eta panfleto horretan esan egiten du Tolosako ikastola. Gu sortzen denean batzorde pedagogiko, eusko ikaskuntzaren batzorde pedagogikoaren arabera funtzionatuko du. Batzorde horretan, udako kurtsoetan, Pilar Sansinenea eta Dolores Ardila ikastaretan zebiltzan. Eta gero Miguel Altzo eta Lizardi eta izan ziren hezkuntza batzordeko kide eta Dolores Ardila ere. Orduan, berriro Tolosaldea presentzia handia eta hainbeste ezagutzen ez dugun jende desente. Bueltaka, kasualidadez ematen. Eta gero ikusten da kulturgileak mugimendu horren zerbitzura zeudela, hezkuntza eta euskara gaitzeko arlo bezala ulertzen zutela, Lizardi eta Lauaxetak irakasleak alfabetatu zituztelako euskaraz esan nahi dut, eta emakume irakasle eta idazleak ere sirak aipatuko digu hobeto, baina ikuspegi gizonek zeukaten ikuspegi kultural orokor berarekin sartu zirelako proiektu honetan. Gizarteak bideratzen zituen funtzio batzuk betez, irakaslearena edo hizkuntzaren transmisorearena, baina oso ikuspegi politikoarekin. Hor Pilar Sansinenea Yolanda erabiltzen zuen ez izen bezala bere idazle jardunerako, eta Inaxi Munta Arantxa, biak Tolosan. Ordu, bukatzeko, seguru luzatu nahi zela eta bi gogoeta edo Xabiertxora etortzeko. Eta irakurtzen dut. Xabiertxo hezkuntza mugimendu horren hastapenetan sortzen da. Egituratzen ari da hezkuntza mugimendu horren hastapenetan. Behar jakin batzuei erantzuteko, eta euskarazko irakaskuntzan ez zegoela material handirik, baina baita beste batzuk eragiteko ere demostratuz posible zela, umeak euskaraz eztea eta ez zela tontoa bateratzen, Tolosan hori ere pentsatzen baitzen, Tolosan eta Euskal Herrian noski. Eta horrekin eragin nahi zelako euskarazko eskola gehiago irekitzea, hezkuntza elegiduna martxan jartzen. Ixakak pizkundearen hezkuntzako ildoari egindako ekarpen ugarietako bada. Xabiertxo, azetorrelako lehenagotik aritmetika liburu horrekin, umearen laguna silabario batez atera zuelako baitare, eta gero Martin Txilibitu eta beste lan batzuk ere ekarri zituen. Eta bukatzeko, gaur egunetik begira edo
izateko, eta batez ere argazki hori sartu ahal izateko. Xabiertxoren benetako garrantzia pizkundea osotasunean aintzat hartuta nabaritzen da. Pizkundea mugimendu kultural eta politiko bezala, politiko-sozial, nahi duzu eta ezain beste instituzional. Eskola liburu bat baino, proiektu kultural baten emaitza. Bere helburuak, sare antolatuak, auto ideologikoak eta estrategia kulturalak dituen. Naiz eta eztabaidak egon beraien artean. Eta nik uste dut, gogoratu, balioetsi, aldarrikatu eta eguneratu beharrekoa proiektu kultural oso hori dela. Zer, nortzuen artean, zergatik eta nola egin nahi dugun, euskararekiko egin nahi dugun hori. Uste dut, geroko maien inguruan, eta batez ere gauden testu inguruanetan horri heldu beharko gainokela, eta hortarako Ixaka, Xabiertxo eta Pizkundea mugimendu hau oso izpilu interesgarria da. Eta listo.